begira zen olako zalantzak Albistegi, Imanol Idiaketzekin hitz egiten, hor lehenengo Andriurekin izan du, Albistegik, atera du bitartean Alavesek baloiaren ipiniz, buruz Labordak, eta barrura Alavesen gola, atezainak jan egin du, etzun espero pixka bat aurreratuta, uste dut Laborda bera ere, harrikuta geratu dela buruz. Erremate egin duelako, erremate biguna, eta barrura joan da Alavesen gola utxeta bat 6. minutuan. Zer esadan gola eta gola egitea, Labordaren gola. Nundik etorri den baloia. Hortxe, atzera egin du Villanuevak nahi zuen bai, baina bere gainetik atezaina gainditu eta barrura joan da. Gaurkoan Alavesen elastikoarekin lehen gola eta segurazki pozik egonen da. Bai, oso pozik, partido oso zaila eta, bueno, azkenean, jugada batgatik, irabazi du. Beñasporten ekintzen nion denboraldiari eta Tafaiatik Gasteizerako bide hartu duzu, helburu desberdinak eta filosofia desberdineko bi taldeen parteide. Bai, oso diferentzia nagusia, baina, bueno, pentsatu behar dugu horrela segitzea eta partidu irabatzea eta goian egon izan. Eta zer moduz joan dira lehen 15 egun horiek Gasteiz aldean gustora aurkitzen altzara Nacho Gonzalezekin ondo? Bai, oso gustora, dena instalazioak eta, bueno, dena aprobetxatzeko eta oso gustora, bai. Eskerrik asko zure hitzengatik ikuste duzu zen olako zaleak dauzkazuen hauek joaten zareten bazter guztietara jarraitzen dizute, ilusio handia, euforia handia dago, talde babazorroan, ea zu ere eurekin batera euren olatu horretan barneratzen zaren. Bai, merezi du la pena. Horrela partidu hau eta korrika egitea zeren fisio oso ona. Eskerrik asko zure hitzengatik. Zuet.